Larramenditik Uzturrera joan etorria. Horixe zen larunbat goizerako Larramendi auzo elkarteak antolatu zuen lasterketan egin beharreko ibilbidea. Irteera puntuan 16 korrikalari elkartu ziren. Uzturrera igo eta jaisten denbora gutxien Imanol Rojok behar izan zuen. Bigarren postua Ibai Etxeberriak lortu zuen, eta hirugarrena Iker Mansok. Emakumezkoen garaikurra Ane Iturriak lortu zuen. Bere izan zen lasterketan parte hartu zuen emakume bakarra. Antolatu duguna izan da, azkenen auzokoentzako irteera 10etan, umeekin eta lasaiago egingo dutenak buelta, eta gero 11etan, mendi lasterketa. Lehengurten jende kopurua etzan oso handia izan, aurten pentsatzen genuen denbora pixka bat gehiagokin antolatzen eta pixka bat gehiago animatuko ziala, baina kopuruz nahiko antzekoak. Larramendi auzotikan zuzenen Uzturleko puntara igoko dira, igoera aldapatxua, inguruko baserrietatikan zeharkatuko dute bidea korrikalariek, gurutzea ikutu beharko dute, gurutzean atzekaldean dagoen langa batetik beste bide bat hartuko dute, eta jaitsiera igoera baino asko zen malda handigo bat, eta ziurrenik oso azkar jaitsiko direna. Azkenen gaur antolatu duguna da familiko gauz bat, auzoko gauz bat, denei animatzen da, helduak, umeak. Hasieran esan didan bezala, 10etan oinez egoko dianek, umeak etorri dira, gustora etorri dira, horiek lasai ibiliko dira. Gero orokorren, behin mendi martxa eta 10etan irtetako martxa hori, behin bukatzean, aurrentzako jolas batzuk jarriko ditugu, bereentzako goxokia, pixkat entretenimentua, auzoari eta bizi eman. Oso poziz, ez nuen espero hain ondo sentitzea igoeran. Eta, aitak esan zian etortzeko, karrera hau parte hartzeko, eta animatik naiz, eta ondo pasaet, pixka beroa igoera, baina, entzat disfrutatu eta ondo pasatu. Egia esan, justo basotik atea genuen, kriston beroa itezun, baina, azkenen eguraldia ezin da aukeratu, azkenen bai txarra iteunen esate dugu aber hona iteun, eta hona iteunen aber pixka txarra iteun, baina azkenen ondo atea da eta ondo pasa dugu, gualdu.